Zelan ikusten dozu etorkizune? Ze Ondarruko portuen asko baja da itsasontzien. Bai, egixe da, Ondarrun hau flota oso importanti onda eta gaur egunin ez da. Eta gero bebai izan bide, gaur egunin gazen krisisak asko minan xixera emoten. Alde baterik gasoie da prezio batzuk oso garestixak, eta klaro, gu gasoie asko, litro asko erabiltzen dugu. Orduan, lehen ego bazen nahiko miskatokata esango zau, eta honek krisisa bai Ukrainiako eta gasoian galestixak eta asko ikustezku. Zeran ikusten duten, nik ikusten dut Ondarruko portun, da zen armadore gazte eta perfil oso ona dakarre, eta ni pentsatzen dut jarratxuko erabela. Eta interesanti izango litzake, gazenak eoti, ez da? Ze azkanin arraini bide, demanda bat arrainana, hemen oso ondo biharretzen da, behatu zelako inbertsinoi dakaben, longine, eta ni pentsatzen dut Ondarrun zen armadori gazte dizela, eta gaina dakarrela oso interesa, eta perfil oso onak. Orduan, espero ni hemen jubilati iztez izango dan, baina espero baietz. Baina, esan bide bai, gero, faktore externo asko daz, ikutzen da benak, ez dela bakarrik flotine gauzi askoraz, gasoie, jentik ez da nabitxo zahun, ez da goiko puestoik ez da esango entzake puenteko jentik ez da makinistaik, ez da engrasadoik, oso gatxera gaur egunin, segundo bate biatzi, orduan, klaro, orduan petzaren dut beste alde batetik, bai eskola peskik, eta hori, enbiko duke bizkat, hori jente gazti motiba, eta, lan gogorra da, baina beste lan tipo bat, eta orduan bai abultzatzen duen hori sektori bizkat, futuro baten jende gaztioteko, patroi gaztioteko, makinista gaztioteko, engrasado gaztioteko, eta guk aukeri ukitzeko armadori gexen bat, aurra segitzeko sektore honek. Oso sektore importanti de gaur egunin, bai Euskal Herrian eta bai Espainia mailan.